Buktegiko podcastak. Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcast hau egiten dugu Jason Larrinagak, Ana Moralesek eta Meli Perezek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuinon bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, legez kanpokoa. Egilea, Ursula K. Le Guin. Sarreraren egilea eta itzultzailea, Jason Larrinaga. Irakurlea, Amelia Perez. Ursula Gruber, 1929 jaio zen Berkeleyn, Kalifornian, eta bertan hasi zen. Aita, Alfred Gruber, antropologoa zen, eta ama, Theodora Gruber, psikologoa eta idazlea. Ursulak, Frantziako eta Italiako literatura ikasi zituen Columbia Unibertsitatean, eta Fulbright beka bat lortu zuen Frantziara joateko. 1953an, Charles Le Guinekin ezkondu zen Parisen, eta Portlanden, Oregon, bizi dira 1958tik. Ursula Le Guinek poesia eta prosa idazten ditu. Eleberriak, istorio laburrak, entseguak, itzulpenak eta bere lanetan oinarritutako gidoiak. Lan horiek hainbat generotan zailkatu izan dira: zientzia fikzioa, fikzio errealistikoa, fantasia, ume txikientzako liburuak, gazteentzako liburuak eta bar. Hala ere, berari etzaizkio genero zailkapenak gustatzen. Pazientzia galtzen dut generoa kalitatearen labela denean. Hala ere, etiketa batzuk egokia gutxi gorabehera direla onartu du. Novelagilea, erradikala, feminista eta taoista. Bere istorioen eta pertsonaien bidez, sexualitatea, generoa, arrazismoa, politika, erlijioa, etnografia, soziologia, antropologia, ekologia eta aurrerapen teknologikoak landu ditu. Adibidez, Le Guinen lanaren ezaugarri nabarmen bat da arrazaren tratamendua. Pertsonaia nagusi gehienak ez dira txuriak, beltzak edo kobre kolorekoak baizik. Elkarrizketa batean adierazi zuen: hori apropos egin dut, munduko pertsonari gehienak ez direlako txuriak. Zergatik pentsatu behar dugu, etorkizunean horrela izango dela. Gaur irakurriko dugun istorioa, The Poacher edo legez kanpokoa, burura etorri zitzaion idazleari, gazte bat imaginatu zuenean. Elkarrizketa batean esan zuen: gazte horrek ez daki zergatik agertu den eskai arantzadun bat bere lurretan. Eskaia aizkora txiki batekin mozten du, eta beste aldera sartzen da. Bere tresnak, latzak eta sakarrak dira, ia mastekatu egin behar du eskaia bidea zabaltzeko, astiro. Mutikoa arao hauslea da, ez dauka eskubiderik ara sartzeko. Pasioak, pazientziak eta obsesioak dira bere laguntza bakarrak. Ez daki zer dagoen beste aldean, baina beste aldera joatea erabaki du. Ama ordeagatik sentitzen duen itxaropenik gabeko maitasunetik ihes egiteko alda? Ez dakit, baina nire gizonezko eta emakumezko heroi gehienek egiten dutena
egiten duela uste dut. Buruarekin, horma baten kontra jo. Ezi bat gainditu, espazioa hainditu, bizitzarako, pentsamenduetarako, ezagutzarako, askatasuna sortu. Legez kanpokoa. Egilea, Ursula K. Le Guin. Itzultzailea, Jason Larrinaga. Eta musu batek esnatu behar aldu etxe izila. Txorikantuen ere musoliak? Sylvia Townsend Warner. Umea nintzen, lehenengoz, eskai handira heldu nintzenean. Perretxiko enbilian, ez divertitzeko damek eta saldunek egiten duten bezala irakurri dudanez, baizik eta premiagatik. Behar izanik gabe izan aritzea, nobleen privilegioa da, hala diote. Nik esango nuke, gizon bat noble bihurtzen duen ekintzetako bat dela. Hori zera privilegioa. Gozezarelako izatzea plebeioen alabeharra da, izile iztari baino, ez zaitu bihurtzen. Ni, perretxiko enbilen, legez kanpo, erregearen basoan. Aitak, kanpora bidali ninduen goiz hartan, hotzara batekin eta agindu honekin. Ez adietorri, beterik egon arte. Banekien, jo egingo ninduela, ez banintzen itzultzen, hotzara jateko gauzaren batekin beteta zegoelarik. Perretxikoa kasurik onenean, urtearen sasoi honetan, edo lekubakan batzuetan lurotzetik agertzen ari ziren iratzen kapituluak. Aitzurraren kirtenarekin edo makila batekin kolpekatzen ninduen sorbalden artean. Eta ohera afaldu barik bidaltzen ninduen bera gozetuta eta decepzionatuta zegoelako. Bera baino gozetuago sentiarazten baninduen eta minberatuta eta lotxatuta, gutxienez, beste pertsonaren bat baino betoseago zegoela pentsatzen zuen. Eta tarte baten ondoren, ama ordea, isil-isilik pasatzen zen, txabolako nire bazterretik. Eta lastairan edo eskuetan uzten zituen, bere afari eskazetik lortu edo gorde ahal izan zizkidan ondarrak. Ogi koskorra, hilar pastelaren zati bat, haren begiak adierazgarriak ziren. Ez esan ezer. Nik enuen ezer esaten. Inoiz enion eskerrik eman. Janaria, ilunetan jaten nuen. Aitak, sarritan jotzen zuen ama ordea. Nire patua zen, zorionekoa edo zoritzarrekoa, ura, kolpetuta ikustean, bera baino hobeto ez sentitzea. Alderantziz, inoiz baino lotzatuago sentitzen nintzen, negarretan eta jipoituta zegoen emakumea, baino txarrago. Ezin zuen ezer egin, eta nik ezin nuen argatik ezer egin. Behin, txabolan, ginarra pasatzen alegindu nintzen, ama ordea zelaian ari zen bitartean. Gauzak beren lekuan egon zitezen ura bueltatzen zenean. Baina egin nuen gauza bakarra, zikinkeria astintzea izan zen. Aitzurrean aritzetik etorri zenean, loi eta nekatuta, etzen ezertaz konturatu, eta berehala joan zen zua egitera, uraren bila eta beste gauza batzuk egitera. Eta aita, emakumea bezain loi eta nekatuta, txabolako aulkibakarrean eseri zen, zizpuru handi batekin. Eta ni, haserretu egin nintzen, enuelako azken batean, ezer egin. Gogoratu nuen, aita berarekin ezkondu zenean, ni oso txikia nintzenean, ama ordeak beste ume bat bailitzan jolasten zuela nirekin. Labanak jaurtitzeko jokoak zekizkien, eta erakutsi egin zizkidan.
letrak erakutsi zizkidan, berak zeukan liburu batetik. Mojekin hasi zen, eta bazekien irakurtzen koitaduak. Aitari bururatu zitzaion, irakurtzen ikasten banuen, agian, fraiden monasterioan sartzen utziko zidatela, eta familia aberaztu nezakela. Hori ezerezean geratu zen, jakina. Ama ordea txikia eta ahula zen, eta etzion lanean laguntzen amak egiten zuen bezala, eta gauzak ez ziren hobetu guretzat. Irakurtzeko lekzioak arin bukatu ziren. Ama ordea konturatu zen ni ehiztari trebea nintzela. Eta zer bilatu behar nuen irakatsi zidan. Perretxiko urre kolorekoak eta nabarrak, egurretako perretxikoak eta karraspina orailak eta beste ondo batzuk, basoko ernekatzak, sustraiak, baiak eta arkakaratzak beren sasoietan, berroak urkorronteetan, berak irakatsi zidan butroiak egiten. Aitak, untziak harrapatzeko lakirioak jartzen erakutsi zidan. Berehala, nire gain jarri zuten janariaren zati handi bat lortzeko ardura. Gure lursalian azten zen guztia baroiaren gana joaten baitzen, jabea zelako, eta hortu txiki bat lantzen baino, etziguten uzten. Horrek, eskintzan baroiarentzako lanetik urrundu. Nire ibilaldiez, harro nengoen, eta pozik joaten nintzen basora, beldur barik. Eskinen bada basoaren ertzertzean bizi, ia bertan, enituen bada gure txabolatik kilometro batera zeuden bide eta soilgune eta zuaizti guztiak ezagutzen? Neure jabetxatzat hartzen nuen. Baina hala ere, aitak joateko agintzen zidan. Goizero, bere agindua beharko banu bezala. Eta mesfidantzarekin aipatzen zuen. Ez abietorri, hotzara beterik egon arte. Etzen hain erraza batzuetan, udaberriaren hasieran, ezer ez denean hasi, eskai handia ikusten nuen, lehen egunean bezala. Elur zaharra aritzen itzaletan zegoen oraindik, zikin. Aurrera egin nuen, baina hain nuen perretxiko edo lore buru bakar bat ere aurkitu. Zazietatik masusta momifikatu batzuk zintzilikatzen ziren, garraztuta. Ez zegoen arrainik zarean, ez untzirik lakirioetan, eta karramarroak lokatzetan eskutatzen ziren oraindik. Inoiz baino urrunago joan nintzen, iratze berri bat aurkitzeko itxaropenez, edo katamizar baten nintzaur zuzkidura aurkitzeko itxaropenez, eluri zuztuan eta porotsuan utzitako zidurriak batuz. Nahiko erraz nenbilen orain, ia arbide bat bezain ona zen bidezka bat aurkitu bainuen. Baroiaren oinetzera zeraman etorbidea bezalakoa. Eguzkiaren argiotza albo banatan zeuden pago garaien artetik zetorren. Arbidearen amaieran, itxitura moduko zerbait zegoen, baina garaia. Hain garaia ze hasieran odeiak zirela uste izan bainuen. Basoaren amaiera alzen? Munduaren amaiera? Begiratzen jarraitu nuen, aurrera egin nuen bitartean. Baina nintzen gelditu. Zenbat eta gehiago hurbildu, orduan eta harrigarriagoa zen. Pago zaharrak baino altuagoa zen ezia. Eta eskerretara eta eskuinetara ikus nezaken lekuraino heltzen zen. Edozein itxitura bizitan bezala, zuaizkak eta zuaitzak, elkarrekin gurutzatu eta kiribildu egiten ziren, azten ziren einean, baina izugarri altuak ziren, eta trinkoak, eta arantzadunak. Urtearen sasoi honetan, adarrak beltz eta biluzik zeuden, baina inon ezin izan nuen aurkitu, zirrikiturik edo zulorik txikiena, beste aldera begiratu eta zer zegoen ikusi ahal izateko. Bere biziko sustraietatik gorantz, arantzak modu zeharka ezinean zeuden maratuta.
aurpegia haren kontrastutu nuen, eta urradura ederrak lortu nituen nire aleginen truke. Baina enbor begitzu eta adar beldurgarrien anabasa ilun eta maitezin bat besterik enuen ikusi. Ondo, pentsatu nuen, zaziak badira, udan mazustapilioa aurkituko dut zikeran. Izan ere, janaria etzen besterik eneukan buruan, umean nintzenean. Nire zeregin bakarra eta interes nagusia zen. Hala ere, ume baten gogoak egan egiten du. Batzuetan, afaritarako nahikoa januenean, gure zu txikiari begira etxatzen nintzen, eta arantzen eskai handiaren beste aldean zer ote zegoen galdetzen nion neure buruari. Eskaia masusten eta baien altxorra zen, benetan, eta sarritan joaten nintzen udan eta udagoienean. Goizaren erdia behar nuen ara heltzeko, baina eskai handiak fruituak ematen zituenean, hotsara eta sakua behingoan betetzen nituen masustekin edo baiekin. Eta gero, egunaren beste erdian neukan, gura nuen moduan igarotzeko, bakarrik. Gehienetan, egin nahi izaten nuena eskaiaren ertzetik ibiltzea zen. Hango eta hemengo masusta beltzfin bat jatea, formarik gabeko ametsak amesten. Enekien ipuinik orduan, aitaren, amaordearen, eta nire ipuin ikaragarri simplea baino ez, eta hortaz, nire liluramenduek etzeukaten itxurarik, ez historiorik. Baina aurrera egiten nuen bitartean, adi nengoen, eskaiaren beste aldera joateko balioko lukeen edozein zulo edo irekidura ikusteko. Neure buruari kontatzeko istorio bat, baneukan, hori zezen. Eskai handia zeharkatzeko bide bat dago, eta nik aurkitzen dut. Gainetik igarotzea pentsa ezina zen, inoiz ikusi nuen gauzarik garaiena zen, eta altuera itzel horretan, adarretako arantzak nire atxamarrak bezain luzeak eta jostorratzak bezain zorrotzak ziren. Masustak biltzean ez banen bilen kontuz, nire arropak katigatu eta tarratatu egiten ziren, eta nire besoetan, urratu gorrien eta beltzen sare bat agertzen zen uda guztietan. Baina ara joatea gustatzen zitzaidan, eta haren ondotik ibiltzea. Uda hasierako egun batean, eskaia lehenengo aurkitu, eta urte batzuetara, bertara joan nintzen. Goiz egizan masustetarako, baina arantzak loratzen zirenean, loretzortak, bata bestearen gainetik igotzen ziren, hodeiak bezala, zeruraino. Eta ura ikustea, gustatzen zitzaidan, eta hien usaina hartzea, okela edo ogiaren usaina bezain sakona, baina gozoa. Eskuinetaran zio nuen. Erraza zen eskaiaren ondotik ibiltzea. Sasoi batean, han, errepide bat egon izan balitz bezala. Basoko pago zaharren adarrak, eguzki orbanak sortzen zituztenak, ez ziren horma arantzadunera heltzen. Lore sorta garaienak, zuaitzen adaburuak baino asko saltuago zeuden. Gerizpetsu zegoen, hormaren azpian, masusten loreen usain sakonarekin, eta aizerik gabeko beroarekin. Beti zegoen oso isilan, eskaiaren beste aldetik zetorren, isiltasuna. Aspaldi kargatuta nengoen, enuela inoiz, txorien kanturik entzuten beste aldean. Naiz eta udaberriko txorrotxioek, basoko igarobide guztietan durundi egin. Noizbait, txoriak ikusi nituen eskaiaren gainetik, egan. Baina inoizen nengoen ziur, txori berbera ote zen, bueltan etortzen ikusten nuena. Beraz, aurrera egin nuen isiltasunean, belar apatzean, nire gogokoenak ziren perretxiko marroi gorrizka txikien bila.
eta gauza arraro bat igartzen hasi nintzen belarrean eta zuaitzetan eta eskailoratsuan. Uste nuen, inoizen nintzela horren urrun joan, baina sarritan ikusi izanaren itxura zeukan denak. Ez al nuen ezagutzen urki gazteen multzo hura, haietako bat aurreko neguko edurtzako gertuta? Orduan, urkietatik ez oso urrun, bide belartsuaren ondoko arakatz baten azpian, ikusi nituen hotzara bat eta korapilo batez itxitako zaku bat. Beste norbait zegoenan, inoiz arimarik aurkitu enuen lekuan. Norbait lapurretan zebilen nire jabetzako lurretan. Herrizkako jendeak beldurra zion basoari. Gure txabola basoko zuaitzen ia azpian zegoen eskero, jendeak guri zigun beldurra. Enuen inoiz ulertu zerk ikaratzen zituen. Otsoei buruz egiten zuten berba. Behin, otso baten aztarnak ikusi nituen, eta batzuetan ahots bakartiak entzuten nituen neguko gauetan, baina otsorik etzen inoiz etxeetara edo zelaietara hurbildu. Jendeak hartzei buruz egiten zuen berba. Gure herrizkako inork ez zuen inoiz hartzik edo hartz baten aztarnarik ikusi. Jendeak basoko arriskuez egiten zuen berba, galtzoriez eta sirmizarmez espantuz begiratzen zuten eta marmar egiten zuten. Baina nik memelo hutsak zirela pentsatzen nuen. Nik enekien ezer, aztikeriez. Basoan, ara eta ona ibiltzen nintzen, eta nire etxeko hortua balitz bezala korritzen nuen. Eta ordura arte, enuen inoiz ezer beldurtzekorik aurkitu. Horregatik, gure txabola eta herrizkaren artean zegoen kilometro erdia korritu behar nuenean, ara, sartzen nintzenean, jendeak errezeloz begiratzen ninduen eta mutil basatia esaten zidaten. Eta ni, harro nengoen, basatia esaten zidatelako. Agian, zoriontsuago izango nintzatekeen, irribarre egin izan balidate eta nire izenez deitu izan balidate. Baina, gauzak horrela, nire arrotasona neukan, nire jabetzako lurrak, nire eremu basatia, non inor etzen sartzera usartzen, ni izan ezik. Hortaz, ikaraz eta nahi gabez begiratu nituen, arrotz baten, sudur luze baten, aurkari baten seinaleak. Poltza eta hotzara, nireak zirela, konturatu nintzen arte. Eskai handiari buelta eman nion, biribila zen, nire basoa kanpoan zegoen. Beste aldea, edozer zela ere, barruan zegoen. Arratsalde hartatik aurrera, eskai handiaren inguruan neukan jakin mil alferra, barrura sartzeko grina eta erabaki bihurtu zen. Leku eskutu hura, sekretu hura, barrutik eta nire kabuz ikusteko. Gauean, etxanda, txingarrak begiratzen nituela, eskaia zeharkatzeko zein tresna beharko nituen pentsatu nuen, eta zelan lortuko nituen tresna horiek. Gure zelaia lantzeko erabiltzen genituen aitzur eta pikotxa txikiek, ozta urratuko zituzten enbor eta adar handiaiek. Benetako zafla bat behar nuen, eta harrion bat ura zorrosteko. Horrela hasi zen nire lapur ibilbidea. Herrizkako egurgin zahar bat hil egin zen. Egun berean entzun nuen azokan.
banekien bakarrik bizi izan zela eta zekena zela esaten zen. Agian, berak zeukan nik behar nuena. Gau hartan, aita eta ama ordea lo zeudenean, narrazean irten nuen txabolatik eta herrizkara itzuli nintzen, iretargiaren argitan. Etxeko atea zabalik zegoen, zugarrik gabeko zua zegoen, kezuloaren azpian. Etxeko bizilekuan, sutondoaren eskerretara, emakume pare batek hildakoa jantzi eta etxan zuten. Haren ondoan zeuden eserita, berriketan, eta lantzean behin, alarau bat edo bi egiten zituzten, gogoratzen zirenean. Lantegia zegoen aldera joan nintzen, zaratarik egin barik. Zua, emakumeen eta nire artean zegoen, eta ez ninduten ikusi edo entzun. Beia hausnartzen ari zen, katuak begiratu egin ninduen. Zuaren bestaldeko emakumeak, ahapeka eta barreka ari ziren, eta gizon zaharra, gogortuta zetzan, lastairan, hilantzia soinean. Tresnen artean begiratu nuen, isilik, baina presa barik. Aizkora on bat, zerra latz bat, eta zorroztarri biribila, euskarri eta guzti, altxorra niretzat. Ezin nuen euskarria eraman, baina kirtena, alkandoran sartu nuen. Tresnak bezazpian hartu nituen, eta harria eskubiekin oratu nuen, eta kanpora irten nuen. Nor dagor? Esan zuen emakumetako batek, interesik gabe, eta ardura bako haiene bat bota zuen. Harriaren pisuaz, besoak ia errotik atera zitzaizkidan gure txabolara heldu baino lehen. Bertan eskutatu nuen, eta tresnak eta kirtena basora eraman nituen eta sastrak artean gorde nituen. Leiorik gabeko txabolako iluntasunera itzuli nintzen, eta aukituka joan nintzen nire lastairara, zua amatatuta baitzegoen. Luzaroan egon nintzen etzanda, bihotza taupada azkarretan, nire istorioa kontatzen. Armak ostu nituen, orain arantzadun eskai handia setiatuko nuen. Baina enituen berba horiek erabili, enekien ezer setioei, gerrei, garaipenei edo historia handiaren gauzei buruz. Nire istorioa baino, enekien. Oso aspergarria izango litzateke liburu batean irakurtzeko, ezin dut askorik kontatu. Uda oso hartan, eta udagoienean, neguan eta udaberrian, eta hurrengo udan eta hurrengo udagoienean eta hurrengo neguan, nire gerra egin nuen, nire setioa jarri nuen, moztu eta ebaki eta zulatu egin nuen, sasien eta arantzen txaraka. Enbor lodi eta gogor bat ebaki nuen, baina ezin izan nuen atera, bere adarrekin katigatutako beste 50 adar moztu arte. Askatu nuenean, kanpora atera nuen, eta gero, hurrengoen borlodia ebakitzen hasi nintzen. Nire aizkora, 1000 bider kamustu zen. Euskarri bat egin nion zorroztarriari, eta bertan zorroztu nuen aizkora 1000 bider. Masalia metalaren lodieran igatu eta ahorik eduki ezin zuen arte. Lehen neguan, zerra txikitu egin zen, tximistarria bezain gogorra zen aieta baten kontra. Bigarren udan, aizkora handi bat eta zerrote bat ostu nion basoan, baroiaren oinetzera zeraman errepidetik gertu, kanpatuta zegoen egurgile talde bati. Basoan, nire jabetzan, egurra osten ari ziren. Ordainetan, lanabezak ostu nizkien. Bidezko tratua zela pentsatu nuen. Aitak erremuskada egiten zuen, luzaroan egoten nintzelako kanpoan. Baina, sartu irtenekin jarraitu nuen. Eta hainbeste lakion euskan, nahi beste alditan jaten baikenuen untzia. Hala ere, orain etzen nilotzera ausartzen. 16 edo 17 urten euskan, uste dut.
Eta ondo helduta egon ezarren, edo altua edo oso indartsua izan ezarren, bera, baino indartsuagoa, banintzen. 40 urteko edo gehiagoko gizon zahar eta kitua zen eta. Ama ordea, nahi beste bider jotzen zuen. Ama ordea emakume txikia eta zaharra, agin bakoa eta begi gorriduna zen orain. Oso gutxitan egiten zuen berba. Hitz egiten zuenean, aitak zaplastekoa ematen zion, andraskoen berriketa eta zinkurinengatik ekinean. Ez alaiz inoiz izilduko? Oiukatzen zuen, eta ama ordea uzkurtu egiten zen, burua makurtutako sorbalden artean eskutatuz, dordoka bat bezala. Eta hala ere, batzuetan, gauean, zapi batekin eta txingarretan berotutako urontzi batekin garbitzen zenean, tapakiak irrizte egiten zion eta azal fineko gorputza ikusten nion, bular leunak eta mokor biribilak zuaren argitan zehaztu bakoak. Buelta eman nuen, ikaratuta eta lotxatuta zegoelako, ari begira nengoela ikusten zuenean. Seme, esaten zidan, bere semea enintzen arren, aspaldian nire izenez deitzen zidan. Behin, jaten ari nintzela, begira neukala konturatu nintzen. Usta ona izan zen lehen udagoien hartan, eta negu osoan eduki genituen arbiak. Aurpegian begirada bitxia zeukan, eta banekien orduantxe galdetu nahi zidala, aita etxetik kanpo zegoen bitartean, zer egiten nuen egun osoan basoan. Zergatik nire alkandora eta gerruntzea eta prakak beti zeuden urratuta eta zati eginda. Zergatik neuzkan maskurrak esku azpietan, eta eskugainak 1000 ebakirekin zeuden marratuta. Galdetu izan balit, esango niokeen, baina ez zuen galdetu. Itzaletara bueltatu zuen aurpegia, isilik. Itzalek eta isiltasunak betetzen zuten, eskai handian ireki nuen pasabidea. Zuhaitz arantzadunak, hain garaiak ziren eta adarrak hain zarratuta zeuden, haien artetik etzela inolako argirik igarotzen. Lehen urtea bukatu zenean, pasabide bat ebaki eta zerratu eta moztu nuen ezian. Gutxi gora bera nire altuerakoa eta nire neurriaren bikoitza luzeran. Aurretik beti bezain zeharka ezina zen, beste aldean egon zitekenaren aztarnarik edo adarren korapiloa mehatxagoa izan zitekelaren zantzurik eman barik. Gauetan, sarritan egoten nintzen etxanda eta aitaren zurrungak entzuten, eta neure buruari esaten nion. Bera bezain zaharra nintzenean, azken adarra moztuko nuela eta berriro aterako nintzela basora. Bizitza emango nuen, sasi zail handi eta biribil batean tunela egiten, barruan beste zer etzegoelarik. Amaiera hori kontatu nuen nire historiorako, baina enuen sinesten. Beste amaiera batzuk kontatzen alegindu nintzen. Esan nuen, zelai berde bat aurkituko dut eziaren barruan, herri bat, fraide etxe bat, oinetxe bat, harriz betetako zelai bat. Enekien zer gehiago aurkiziteken. Baina amaiera horiek ez zuten nire irudimena luzaroan pausatzen. Berehala ari nintzen pentsatzen, zelan moztuko nuen nire bidean zegoen urrengoen borlodia. Nire istorioa, adar arantzadunen sasitza amaigabe batean bidea zabaltzearen zen, eta ez beste ezer. Eta hori kontatzeko, egiteko bezain beste denbora beharko nuen. Egun batean, neguaren amaiera gertu zegoenean, negua inoiz ez dela bukatuko pentsarazten duen egun horietako batean, egun hotz, ez ilun, gogaikarri, gozeti batean,
egurginen zerrarekin ari nintzen, elorri zuri begitzu eta korapilatzu bat ebakitzen. Nire aldaka bezain lodia eta altzairua bezain gogorra zen. Erabil nezakeen leku urrian, kukulu musu jarri nintzen, eta zerrari eragin nion, buruan zerratzea baino, eneukalarik. Eskaia harin azten zen, harinegi, sasoian eta sasoizkanpo. Negu gorrian ere, kimu lodi eta zurbilak azten ziren nire pasabidean. Eta udan, egunero eman behar nuen denbora apur bat, aldakatz berriak garbitzen. Izerdi erresumingarriz betetako txorta berde arantzadunak. Nire pasabide edo tunelak, 5 metro inguru zeuzkan orain. Baina metro erdiko garaiera baino, ez zeukan, amaieran izan ezik. Errestan sartzen ikasi nuen. Eta amaieran baino, enuen mantentzen pasabidea gizon baten altueran. Aizkora edo zerra erabiltzeko lekunaikoa izan behar nuen eta. Makurtu egiten nintzen lanerako. Zutik egotearen erosotasunari, uko egiteko pozik, horren truke, aurrera egiten bainuen. Elorri zuriaren enborra, satitu egin zen, ustekabean. Sasitza hartako zuaitzek zeukaten modu eragozgarri eta zital hartan. Zerra, airean joan zen, eta ia izterrean jozidan, eta zuaitza berarekin katigatuta zeuden beste batzuen gainean jauzi zenean, adar luze batek aurpegian astindu ninduen. Arantzek, betazalak eta bekokia zarrastu zizkidaten. Odolak itzututa, begiak zauritu nituela pentsatu nuen. Belaunikatu egin nintzen, eta nekearengatik eta ezusteko istripuarengatik, dardakadan neuzkan eskuekin, kendu nuen odola. Azkenean, begi bat argitu zitzaidan, eta gero bestea, eta kliska eginez eta begiratuz, argia ikusi nuen nire aurrean. Erortzean, elorri zuriak utxune bat utzi zuen. Eta adarbeltzen labirintu eta elkarloturan, utxune hura, espazio txiki eta ireki bat zen. Eta handik barrena ikusi egin ziteken, hormako arrakala bat balitz bezala. Eta espazio txiki argi hartan, gaztelua ikusi nuen. Orain, badakit zelan deitu, orduan eneukan izenik ikusi nuen gauza hartarako. Eguzkia ikusi nuen, harri behilegizko horma batean. Gertuagotik begiratuta, horman, ate bat zegoela ikusi nuen. Atearen ondoan figura batzuk zeuden, zutunik, gizonak agian, kerizpetan, geldi. Tarte baten ondoren, harrian zizelkatutako figurak zirela pentsatu nuen. Fraiden elizako ateetan ikusi izan nituenak bezalakoak. Ezin nuen beste zer ikusi. Eguzkiaren argia, harri dizdiratsua, atea, zehaztu gabeko figurak. Gainerako lekuetan, eskaiko adarrak eta enborrak eta hosto mazkalak nire aurrean metatzen ziren aurreko urtebietan egin zuten moduan. Ilun eta zeharka ezin. Pentsatu nuen, zugea banintz, zulo hori errestan igaro nezake. Baina, enintzen zugea, eta lanari ekin nion zuloa handitzeko. Eskuek dardar egiten zuten oraindik, baina aizkora hartu eta adar metatu eta gurutzatuak jo eta jo egin dituen. Orain, banekien zein adar moztu, zein zurtoin pikatu, nire begien eta aurre koloriko hormaaren artean, atearen artean zegoen, edozein. Eninduen arduratzen pasabidearen altuerak edo zabalerak, indarrez, egin ahal banuen aurrera, besoetako eta aurpegiko eta arropetako urratuei, kasurik egin barik.
Nire aizkorak amutza hain indartsu astintzen nuen, adarrek egan egiten zutela nire aurrean, eta bidea egiten nuen ahala, eskaiko adarrak eta enborrak gero eta finagoak eta ahulagoak ziren. Argiak zeharkatu egiten zituen. Neguak belztuta eta gogortuta egotetik, berde eta samur izatera pasatu ziren, nik aurrerantz ebakitzen nuela. Eskuarekin, albora egiteko gai izan nintzen arte. Azken geruzak endu nuen, eta lautsakur irten nuen, belar dizdiratsuko zelai batera. Goian, zeruak, uda hasierako urdin argia erakusten zuen. Nire aurrean, eskaitik distantzia gutxira, aldaz behera, harri behilegizko etxea zegoen. Kastelua erretenean. Banderak, geldi zintzilikatzen ziren, dorre zorrotzetatik. Airea bare eta epel zegoen, etzen ezer mugitzen. Han makurtu nintzen. Beste gainerako gauzak bezain geldirik. Nire arnaza izan ezik, luzaroan, zaratatsu eta estu atera baitzitzaidan. Nire esku izerditzu eta odolez marratutakoaren ondoan, erle txiki bat, iruzta lore batean zegoen, mugitu barik ezti zordituta. Belaunikatu egin nintzen eta ingurura begiratu nuen, arretatsu. Banekien, hori, oinetxe bat izango zela, herriaren gainean zegoen baroiaren oinetxearen modukoa, eta hortaz, arriskutsua izango zela, bertan biziez edo bertan lan egiten ez zuen edo norentzat. Baroiaren oinetxea baino asko handiagoa eta finagoa zen, eta ikaragarri ederragoa. Fraideen eliza baino ere handiagoa eta ederragoa. Horma behilegiekin eta teilatu gorriekin lorea ematen zuela pentsatu nuen. Enuen beste gauz askorik ezagutzen harekin alderatzeko. Baroiaren oinetxea dorre zaparro bat zen, inguruan txabola eta okuiluen lerru lausotu bat zeukala. Eliza grisa eta goibela zen, eta atearen ondoan zizelkatutako figurek aurpegia galdu zuten denboraren poderioz. Etxe hau edozer zela ere dotorea eta ederra eta freskoa zen. Gainean jotzen zuen eguzkiak, gogora ekarri zidan, suaren argia, nire ama ordearen bularretan. Erretenera zeraman aldatz zabal eta belartzuaren erdibidean, behi batzuk etxanda zeuden eguerdiko losorroan, burua korantz, begiak itxita. Hausnartu ere, ez zuten egiten. Urruneko aldapan, hartalde bat sakabanatuta zegoen, eta zagazti bateko azken loreak erortzen ari ziren. Airea oso beroa zen, alkandora eta iaka urratuta eta apurtutan euskan, eta izerdia soinean, ostean dardakadan egongo nintzatekeen eskaiaren beste aldean, negua baitzenan. Hemen, jaka erantzi nuen. Urradura guztietako odola zikatzen ari zen, eta horrek azala luzatu zidan eta askurea eman zidan. Eta erreteneko ura, irrikaz begiratzen hasi nintzen. Urdina zen, ispilu baten antzekoa, kilikagarria benetan. Egarri ere banintzen. Nire ur botila pasabidean geratu zen, iaia hutsik. Hartaz goratu nintzen, baina enuen burua jiratu atzerantz begiratzeko. Inoretzen mugitu zelaietan, edo etxearen inguruko lorategietan, edo erretenaren gaineko zubian, eskai handiaren gerizpetan, belauniko egon nintzen denbora guztian, nahikotu arte begiratzen. Behiak harrien modura zeutzan, baina lantzean behin ikusten nuen meaka marroi bat astintzen zela euli bat usatzeko, edo bustan baten punta nagikeria eskizkurtzen zela.
Beherantz begiratu nuenean, erle txikia hiruzta lorean zegoen oraindik. Hegoa aukitu nion ikusminez, hilda ote zegoen jakin nahian. Adarrek dardara txikia egin zuten, baina etzen mugitu. Etxerantz begiratu nuen berriro, leihoetara eta atera, alboko ate batera, lehenengo zadarren artetik ikusi nuena. Konturatu nintzen, une bat behar izan nuen, atearen ondoan zizelkatuta zeuden figura biak, gizon bizidunak zirela. Atearen albo banatan zeuden. Prest, lorateietatik edo ukuilioetatik norbait etorriko balitzere. Batek makila bat zeukan eskuetan, besteak pika bat, eta biak zeuden hormaren kontra jarrita. Luze eta zabal, lo. Eninduen harritu. Lo daude, pentsatu nuen. Ohikoa zirudien hemen. Uste dut, orduan, konturatu nintzela, nora nintzen etorria. Ez dut esan nahi historia ezagutzen nuenik, zuk ezagutzen duzun moduan. Enekien zergatik zeuden lo, zer gertatu zen haiek lo egiteko. Enekien zein zen haien historiaren hasiera ez amaiera. Enekien nor zegoen gazteluan. Baina banekien, denak zeudela lo. Oso arraroa zen, eta beldurra izan behar nukeela pentsatu nuen, baina ezin nuen beldurrik sentitu. Alandase, orduan ere, zutundu nintzenean, eta belardi eguzkitzutik behera, astiro, erretenaren ondoko zaratzetara joan nintzenean, tipi-tapa joan nintzen. Ez amets batean banengo bezala, ezpada ni neu, amets bat banintz bezala. Enekien nor zegoen ni amesten, neu ez banintzen, baina etzeukan lebarik. Zaratzen gerizpetan, belaunikatu nintzen, eta esku minberatuak erreteneko urotzetan sartu nituen. Eskuaren helmenetik apur bat harago, urre koloreko pikardadun samo bat zegoen ur gainean. Lo, zapatari bat geldi sostengatzen zen ura zalean, lau elutza niminoren gainean. Zubiaren azpian, elai bat eta beretzitak lo zeuden lokatzezko abian. Leiho bat zabalik zegoen gazteluaren goiko aldean, adatz beltz eta zeta itxurako bat ikusi nuen, beso potolo baten gainean. Leiho ertzean. Arropak erantzi nituen, geldo eta isilik, nire mugimendu onirikoetan, eta uretan sartu nintzen. Igerian jakinezarren, sarritan bainatu izan nintzen, sakonera txikiko erreketan, basoan. Erretena sakona zen, baina horma txapelari heldu nion. Gero, harrien artetik agertzen zen zaratz sustrai bat aurkitu nuen. Burua uretatik kanpo neukala ezer ninteken, eta ur garden eta itxaltzuan zegoen urre koloreko pikardadun samoa ikus nezaken. Azkenean irten nuen, freskatuta eta garbi. Nire alkandora eta prakak garbitu nituen, harriekin igurtziz, neguko zikinkeria eta izerdiak entzeko, eta eguzkitan lehortzeko zabaldu nituen belarretan, zaratzak baino harago. Jaka eta txokolo mardul eta lastos betetakoak eskaiaren azpian neuzkan. Alkandora eta prakak erdi lehortuta zeudenean jantzi egin nituen, fresko eta busti usain gozoarekin, eta atxamarrekin orraztu nuen hilea. Gero, zutitu egin nintzen, eta zubi altzagarriaren muturrera joan nintzen. Gurutzatu egin nuen, geldiro eta isilik, beldurrek edo presarik gabe. Atezain zaharra, gazteluko ate handiaren ondoan zegoen eserita, kokotxa bularrean.
zurrunga luze eta leunak egiten zituen. Aritzesko ate altu eta burdinezko tatzetekin apaindutakoari bultza egin nion. Krakada txiki batekin ireki zen. Eiza txakurbi, handiak, arlausazko lurrean zeuden, luze eta zabal, lo. Bat, eizan zebilen ametsetan, hanka handiak astintzen, eta gero, geldi geratu zen berriro. Gazteluaren barruko airea, barea eta itxaltzua zen. Kanpoko airea, barea eta dizdiratsua zen bezala. Etzen ezer entzuten, ez barruan, ez kanpoan. Txoriek ez zuten kantatzen, emakumeek ere ez. Ahotsek ez zuten berbarik egiten. Oinak ez ziren mugitzen, eta kanpaiek ez zuten ordua ematen. Sukaldariak lapikoen gainean zeuden lo sukaldean. Neskameak garbiketa eta jostelanen gainean zeuden lo. Erregea eta bere zaldizainak lo zeuden zalditegiko patioan, loak hartutako zaldien ondoan. Eta erregina bere damen artean zegoen lo, bordatzeko euskarriaren aurrean. Katua lo zegoen zagu zuloaren ondoan, eta zaguak hormen artean zeuden lo. Zitza artilezko arropen artean zegoen lo, eta musika juglarearen arparen arien artean zegoen lo. Ez zegoen ordurik. Eguzkiak zeru urdinean egiten zuen lo, eta zaratzek uretan egiten zituzten gerizak ez ziren inoiz mugitzen. Badakit ez zela nire astikeria. Nik bidea urratu, moztu, ebaki, indarrez zabaldu nuen ara barruraino. Badakit legez kanpokoa naizela. Inoiz zenuen ikasi beste ezer izaten. Nire basoa ere, nik nire jabetxatzat neukana, inoiz ez zen nirea izan. Erregearen basoa zen. Eta erregea lo zegoen, hemen, bere gazteluan, bere basoaren bihotzean. Baina aspalditik, inorket zuen erregeari buruz berbarik egiten. Baroizekenek basoaren inguru osoa menderatzen zuten. Egurginek egurra osten zuten. Nekazarien umeek untziak harrapatzen zituzten. Galdutako printzeak lantzean behin pasatzen ziren handik. Agian, oreinak eizatzen, jabetza pribatu batean sartzen ari zirela jakin barik. Nik banekien jabetza pribatua zela, baina horretan enuen kalterik ikusten. Jakina, bertako janaria jan nuen, sukaldari nagusiak labetik atera berri zuen orain pastelak hain usain zoragarria zeukan, pertsona gozetu batek ezin baitzion eutsi. Sukaldari nagusia jarrera erosoago batean ipini nuen sukaldeko arbelezko zoruan, txanoa buruazpiko modura tximurtuta. Eta orduan, pastel handiari ekin nion, eskuekin mutur bat kendu nion eta hoa bete nuen. Oraindik epel zegoen, gozo, zaporetsu, nahikotu arte jan nuen. Sukaldera joan nintzen hurrengoan, pastela osorik zegoen, ukitu gabe. Astikeriak eutsi egiten zuen. Ametsa zelarik, ezin al nuen loaren errealitate sakon hartako ezer aldatu? Zenbat gura jaten nuen, eta sopa lapikoa beti zegoen berriro beterik, eta ogizerrak beti zeuden despentsan azal marroiak oso osorik. Ardo beltzak gainez egiten zuen zeneskalaren eskuaren ondoko kopan, nik
11 bidera altxatu, eskerrak eman ez diozala egin, eta edan arren. Gaztelua eta inguruko lorategiak eta eraikinak aztertzen nituela, beti ere presa barik, gela batetik bestera, sarritan geldituz, sarritan luzatuz eszena pintatu baten edo itzelesko tapiz baten aurrean, edo eskulan gintzan fineko tresnen edo apaingarrien edo altzarien aurrean, sarritan, gortinadun ohe eroso batean edo lorategiko bazter belartzu batean lo egiteko etxanez. Hemen etzegoelako gaurik, eta nekatutan egoenean egiten nuen lo, eta atxeden hartu ondoren esnatzen nintzen. Gela eta bulego eta soto eta korridore eta ukuilu eta zerbitzarien gela guztietatik nenbilela, han eta hemen lo zeduen pertsonak ezagutu nituen. Zerbaiten gainean, edo eserita, edo etxanda, iaia, haiek ere, altzariak balira bezala. Aztikeria gainera erori zitzaienean, edo begiak ezin zituztenean zabalik eduki, arnasa lasaitu zitzaienean, besoak eta hankak erlazatu eta gelditu zitzaizkinean zeuden moduan. Artzain bat, muinoan, marrazkari baten zuloan txiza egiten aritu izan zen. Lurreraino irrizt egin zuen eta lo zegoen. Pozik, zalantza barik, marrazkaria lurrazpian zegoen bezalaze. Sukaldari nagusia, esan dudan moduan, bazirudien tximista batek gogoz kontrasuntzitu zuela bere artearen berotasunean. Eta 11 bidera legindu nintzen arren, burua ondoi hartzen, eta besoak eta hankak erosoago ipintzen, beti jartzen zuen beloki iluna. Ez eginen barazorik orain, lanpetutanago, esaten ari balitz bezala. Sagasti zaharreko goiko aldean, maitale bikote bat zegoen. Nire moduko nekazariak. Mutila, prakabaldarrak jaitzita, neskaren gandik aterazen moduan zegoen. Aurpegia lorez betetako belarretan, loan eta zetasunean murgilduta. Neska, emakume gaztea, garaiera txikikoa eta bular handikoa, masail eta titiburu gorri-gorrikoa, etxanda zegoen. Gonak gerriraino altzatuta, izterrak zabalik eta besoak luze. Ametsetan irribarrez. Berriro ere, pertsona gozetu batek eutsi zezakena, baino gehiago zen. Neskaren gainean etxan nintzen, kontuz, titiburu gorrietan musu eman nion, eta bere gozotasun estian sartu nintzen. Ametsetan, irribarre egiten zuen berriro, egiten nuen bakoitzean, eta batzuetan, plazer urrumada txiki bat egin zuen. Gero, haren ondoan etxatzen nintzen, beste aldean zeukan lagunaren kide izateko. Eta lokuku bat egiten nuen. Eta zagarrondoen adarretako azken loreak ez zirela erortzen ikusteko esnatzen nintzen. Han, eskai handiaren barruan lo egiten nuenean, inoizen nuen ametsetan egiten. Zeri buruz egin behar nuen ametsetan. Zalantza barik, desiratu nezakeen guztian eukan. Hala ere, igarotzen etzen denbora igarotzen zen bitartean, bakardadera ohituta egon arren, bakarrik sentitzen hasi nintzen. Lotan zeudenen konpainia, kantxagarria egiten zitzaidan. Baketsuak eta kaltebakoak izan arren, eta euren artean bizi nintzen neurrian, haietako asko niretzat kutunak bilakatu arren, ez ziren ume baten egurrezko jostailuak, baino lagun hobeak niretzat, bere ahotsa eta harima eman behar baitizkie. Lana bilatu nuen, ez bakarrik jatekoa eta ohea ordaintzeko, azken finean behar egitera ohituta nengoelako baizik. Zidarreria garbitu nuen, zoruetan behin eta berriro pasatu nuen erratza, hautsa hain geldo zegoen eta. Lotan zeuden zaldi guztiak eskuilarekin garbitu nituen, eta apaletako liburuak artezatu nituen. Eta horrek, eraman ninduen liburu bat irekitzera.
alfertasun hutsean, eta hango berbei turdituta begiratzera. Enuen eskuetan liburu bat eduki Amaordearen abese hartatik, eta Elizako abadearen liburua besterik enuen ikusi, gabonetan mesatara joaten ginenean. Hasieran, irudiak baino enituen begiratzen, zoragarriak ziren, eta asko entretenitzen induten. Baina hitzek irudiei buruz esaten zutena, jakiteko nahia etorri zitzaidan. Letren formak aztertzeari ekin nionean, gogoratzen hasi nintzen. A, eseritako katua bezalakoa. B eta D, tripandiak. Eta T, arotzaren eskuaira eta bar. Eta E, Z, ez, zen. Eta K, A, T, U, katu, zen, eta abar. Eta irakurtzen ikasteko nahiko denbora eta nahikoa baino gehiago, nik heldoa izan arren. Horrela ikasi nuen irakurtzen. Lehenik erreginaren geletan, lehenengoz irakurtzen hasi nintzen lekuan. Bertan zeuden erromantzeak eta istorioak. Eta gero, erregearen liburutegian, gerrei eta erresumei eta bidaiei eta gizon ospetsuei buruz zeuden liburuak. Eta azkenik, printzesaren ipuin liburuak. Horrela dakit nik orain, zer den gaztelu bat, eta errege bat, eta zeneskal bat, eta istorio bat, eta neure istorioa konta dezaket. Baina inoiz ez zitzaidan gustatu dorreko gelara sartzea, non ipuinak zeuden. Lehen aldian sartu nintzen. Lehen aldi horren ostean, atearen ondoko apalean zeuden liburuen bila besterik enintzen joaten. Liburu bat hartzen nuen, apalera soilik begiratuz, eta alde egiten nuen berehala, eskaliera kiribiletik bera. Behin baino, enion printzesari begiratu. Lehen aldian, aldi bakarra. Bakarrik zegoen bere gelan. Leiotik gertu eserita zegoen. Bizkarralde artezeko aulki txiki batean. Iruten ari zen aria, altzoan zeukan. Eta lurreraino zintzilikatzen zen. Aria, zuria zen. Bere soinekoa zuria eta berdea zen. Ardatza, bere esku irekian zegoen. Orkoroa zastatu zion. Eta punta, oraindik ageri zen atzkozkor txikiaren gainean. Bere eskuak, txikiak eta delikatuak ziren. Niona etorri nintzenean, nintzena baino gazteagoa zen. Nekez umea baino gehiago. Eta inoiz ez zuen lan gogorrik egin, argi zegoen hori. Euretako edozeinek baino lo gozoagoa zeukan. Beso potolo eta zeta itxurako iledun neskameak baino gehiago. Atezainaren etxeko kuman zegoen umetxo musu gorriak baino gehiago. Bai eta hegoaldeko gelan zegoen amamak baino. Urase maite bainuen gehien. Amamarekin hitz egin ohi nuen, bakarrik sentitzen nintzenean. Geldi zegoen, leiotik begiratzen ari balitz bezala. Eta erraza zen sinestea, niri entzuten ari zela, eta erantzun baino lehen pentsatzen ari zela. Baina printzesaren loa, ura baino ere gozoagoa zen. Tximeleta baten loa bezalakoa zen. Jakin nuen. Bere gelan sartu nintzen bezain laster, jakin nuen. Lehen aldi horretan, aldi bakar horretan, bera ikusi bezain laster jakin nuen, bera bakarrik gaztelu osoan, ez nazitekela edozein unetan. Jakin nuen, bera, haien artean, gu guztion artean, bera bakarrik ari zela ametsetan. Jakin nuen, dorreko gela hartan, hitz egiten banuen, entzun egingo zidala. Agian, etzen esnatuko, baina bere loan, entzungo zidan. Eta bere ametsak,
aldatu egingo lirateke. Jakin nuen, ukitzen banuen, edo beste barik, beregana hurbiltzen banintzen, bere ametsak astoratuko nituzkela. Ardatzura ukitu besterik ez banuen egiten ere, orkoroa ezaztatzeko mugitzen banuen, eta hori egiteko irrikitan nengoen ikusteko mingarria zelako, baina hori egiten banuen, ardatza mugitzen banuen, odolgorriko tanta bat aterako litzateke astiro, hatz koskorraren gaineko mami delikatuan. Eta bere begiak ireki egingo lirateke. Bere begiak geldiro zabalduko lirateke. Niri begiratuko lidake. Eta astikeria desegin egingo litzateke. Ametsa bukatu egingo litzateke. Hemen, Eskai Handiaren barruan bizi izan naiz, nire aita inoiz izan zena baino zaharragoa izan arte. Hegoaldeko gelan dagoen amama bezain zaharra naiz. Nire ilea urdindu eginda. Urte askotan ez dut eskalierak iribila igo. Orain ez ditut ipuin liburuak irakurtzen, enaiz sortu gozora joaten. Lorategian esertzen naiz, eguzkitan. Printzea, zaldi gainean datorrenean, eta ezi arantzadunean barrena bidea zabaltzen duenean, nire urtebiko lana, bere ezpata privilegiatu eta dizdiratsuaren zartada batekin, eskalierak kiribila oinkada luzeekin igotzen duenean dorreko gelara joateko, printzesari musu emateko makurtzen denean, eta ardatza haren eskutik erortzen denean, eta odol tanta bat, errubi txiki baten moduan agertzen denean bere azal zurian, printzesak begiak astiro zabaltzen dituenean eta arrauzi egiten duenean, printzeari begiratuko dio. Gaztelua astintzen hasten denean, lore oztoak jausten hasten direnean, erle txikia mugitzen eta burrumba egiten hasten denean iruztalorearen gainean, printzesak printzeari begiratuko dio amets batean. Ametsetako 100 urteren lainoen eta ondarren artean. Eta zalantza daukat, une batez, printzesak ezote du pentsatuko, hau alda, ikusten nuela amestu nuen aurpegia? Baina ordurako, kanpoan egongo naiz, zimaur piloan, eurak inoiz egon diren, baino lo sakonagoan.
Entzun duzu Legez kanpokoa. Egilea Ursula K. Le Guin. Itzultzailea Jason Larrinaga. Irakurlea Amelia Pérez. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Besterik adierazi ezean, gure musikak jamendu.cometik hartuak dira, eta soinu efektuak freesound.cometik ateratakoak. Podcast hau egiten dugu, Jason Larrinagak, Ana Moralesek eta Meli Perezek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Gure audioak online entzuteko edo eskuratzeko eta podcastaren arpidedun egiteko, bilagaitzazu iTunesen edo joan gure blogera, irubebikoitz.blogak.com/isaalp. Irrikitan gaude zure iritzia jakiteko eta zure gurariak betetzeko. Beraz, gure blogera zoazenean, ez ahaztu iruzkina ustea eta irakurgai proposamenak egitea. Eskerrik asko gurera hurbiltzeagatik. Gustura egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxibora. Laster arte.